diguna kontatuko dizuegu. Kaixo, gu Dani eta Ander gara. Eta danborradari buruz hitz egingo dizuegu. Jende asko joaten da ikustera eta barrilak eta danborrak jotzen dute. Ekintzan ikastolan entsaioak egiten dugu eta oso divertigarriak dira. Kaixo, gu Markos eta Asier gara eta bidezkuntzari buruz hitz egingo dugu. joan den astean bidezkontza eduki genuen eta udaltzainak etorri ziren gelara. Eta erakutsi ziguneten semaforoan berdea pasatu behar dela. Eta bizikletan kaskoa eramatea. Eta kotxean gerrikoa jantzi jarri behar dela.